Zer dugu guztiak, hemen txaikan infernu beste zombie epidatekin, eta hemen jarraitzen dugu Black Ops 3aren bila edo bidetik edo Janes Batres eta nola jarri nitxon izena oso ondoari oitek errorea. Bueno, berditu. Eta hemen gaude The Rise-eko mapan, hau da Call of Duty World at War, lehenengo zombiak ekarri zituenak, eta mapa hau izango litzateke zombie historio guztiaren hasiera ekartzen duena, edo puntu importantea da bai. Danak, guztiak, zombilari guztiak gaudoz daude, honetan, The Rise-eko mapa hontan, honetan, hasi zela dena edo, bene grupo 935, Elementon Damabosta, DSA, Richtofen doktorea eta Maxis doktorea. Ai, atiak itxizkiak ezin dira, ze hardcore no dortzen ez dek. Eta ezin eta kutxia, joderki! Ba, ez dela, bueno, puntuan eta alperrik ezin dira bateik iriki, así que ya directamente... Esan nuke txakurrak etotzen bine momente hilingo nokela? Bai. Claro, zeko. Eta hola, egia esan behar oleko dut. Oain modan dagoen hitz bat eraliko dut. Kriston hypa daukat, kriston gogoa ditut Black Ops 3ko zombiek ikusteko. Multi-jokalariako peta probatu nuen, egon nintzen jolazten, Joskelekin batera, Joskelere egontzen urtikan. Berak grabatu zuen, baina nik ez nuen grabatu, ni ez bate hona eta horren eneren nivela ez ikusteko multi-jokalariak. Ez nuen grabatu, jokua eta disfrutatzeko alduen gehiena. Bueno, hori esango jau, baina egitea demora asko eren jara euki. Erez jolazteko eta grabatzeko, ez? Orduan kaka! Baina, horrenik. Baina, egualdik, kanal hau zombienaek, bat, nahiz da beste bideo erraro batzuk joan noixiamen. Eta baita ere eskerrak eman nahi dizkiot de iPatcheri. Nire burua zombilari onatzat bai du eta estrategiak eta esplikatzeko eta obiagoan ezela eta obiagoa ez nau, ordu gehiago bat eskiak beste gabe. Ai, ziziniat itxi. Asi que benigan esker berezi bat, de iPatch, hortxe. Por cierto, andala ikutsi Black Ops 3ko multijugadoraren bideo bat igo duela. Hor geritzeke, spam ninja bat. Spam jinda. Kabum! Bai. Gainera Black Ops 3ko mapan Nuketown 3 jarriko dute, uste dut multijokalarian izango dela, edo zombie ez nago seguru, hori irakurri dut hortik zehar, baita ere beste elementu batzu, badakigu The Giant mapa, The Rise mapa honen birmoldazioa. Birmoldazioa, zeiz polita. Eta seke jo, etxegik seke jo, a ver, zombia, gitar... Where are they? Where are they? Oh, mitxak. Venga. Pal cuchillo! Oh yeah, bitches! Eta laxe. Nahiko, oin txakurrak. Ilan txak. Us? Bueno. Zuzenek hori. Salto. Ole. Izitzen bali buena hodek, konzentratan txokelako, ez da gana kulpa. Gaur manila txok. Zerea, tío. ¡No jodas a un marine! Hurra! Bueno, gozen nahi zombia biltza pixka. Hemengo estrategia no dorzan hau dek, etxe besteik. Osa... Baina hemen zombiak ez dile jotzen eutzite eta paliza remate. ¡Morid, putos gusanos! Aurreko bideon baten esan da uka, seguru. Ez gogatzen.
zombitan nola hobetu edo mejoratzeko kontuz. Ibili horrena da... Hola. Bale, txagoratzako. Bai. Jaki berrena ze zombi diran, alegia, ze Call of Duty den, ez da? Ezberdina da. Bat, bi, hiru lau! Muerte instantánea. Zombilla ze. ¡La de Dempsey está abierta! Zaborro, na, nitxak... No, este para, no. Joder, mierda. Como conejo. Uite, desaprovechauta. Tengo que encontrar munición. Oh, oye, txikizioa! Aleki jale no zaten nintzen da, jakin behar da ze zombi diren, kasuetan, hau, World da, eta hemen zombiak, eusteko ohitura daukate, eutxi bezala, pixkat, jugabilidade, hola! Ikustu zuen bezala, edo ikusi daiteke, bueno, jaila etxo. Utzia zuen pakian! Hori bastante justu kundek. ¡Estás muerto, saco de gusanos! Bai, hoxe, ni bain itxekela hilda. Baina atzitik bat etorriko zeitek eta flash. ¡Ella comerá a otro, zombie! Baina, uste horren beste batuteko ninik, tío. Baina... ¡Munición! ¡Venga, atacadme, cabrones! Empetza berdiat, hila ditxo da. Beka, atxe bidorek! Eta hori, euset, Black Ops 2 ateratzen dutela... arazoak zeian, digo, azaroak zeian. Jaja, ezin etlaitzi. Dios, oituraek, tío, nahi gabe texiat. Hila ditxo. ¡Ah, mierda! ¡Aquí vienen los perros! ¡Mira, ves! Vale. Besatea, tío, es que imposible, Bueno, jonearte bidioa, es que jokotan txakurrak txetatu egizarek, oza, zire gauza bat, especte los plasmas, ez babi maskak arma honak eta titana edo eso zeola, alperrik egeiz. Bueno, hemen utziko dugu eta urrengo bidioa izango da, a ber, goratzen izena, kino dertotenekoa, Black Ops batekoa, ja. Izan utxa eta urrengo arte, aio!